Kaixo, arratsaldeon, egunon, ez dakigu zer den, zelan, zaude? Oso ongi, depende zeuen zona, ordutegi zona, egunon, atzaldeon edo gabon, incluso. Hori da. Bueno, gaur dakagu Lady Gaga hemen, Lady Gaga joan nahi, abesten. Ez du ikusten asko. Gaur ez dut hilea garbitu, así que Lady Gagaren alter ego maskulinoa ematen dut. Hori da. Baina bestela, emo kulturaren baiestapen bat egiten ari naiz gure soziedadean. Ulaizekinaren estigmarekin amaitu behar dugu. Bueno, bani kontatu behar dut, batial ikusi dut dela asteburu honetan. Baina plan kaletik. Ez, kontzertu bat. Egon ze kontzertu bat? Bai, moztu dut pixkat, como nire emo era eta oraingo era. Ez dakidala zure dancehall eran. Bueno, bai, izango da, edo elektro. Bueno, ez dakit. Egon naizela Madrilen, oso gaizto portatu naiz, oso gaizto. Hemen ezin diren gauza guztiak egin ditut bertan. En plan... Titiak atera. Hori hemen like, Nik agian ez. Pentsatzen Nik egiten nule, porque baina ez dago kontrato vinculante. Hori da. Orduan, oso... Izan behar zare erreferente bat, gure gaztaroaren zat. Junginan taberna batera, Murtziako gauzak ematen zitunak, eta okupatu genuen taberna nire... Zer Murtziako gauzak? Pues marinera... Migas. No, hori da hegoaldekoa, hori ez da Murtzia. Murtziakoa, itxoin. Murtziakoa da como makil bat... Marinera? Marinera? Eta hori moduz. Zer da saltxa? Da, entxaladilla. Oso goxoa do, etxean egiteko zer bai. Eta, bueno, ixe, junginan... Hori da Murtziako ondare kultural guztia. Ez, joder, paparajote, txotxos, picardías. ¿Qué más llama? Claro. Zer da paparajote bat? Paparajote da... Porque txotxo badak izan. Paparajote da como limoneroren ostoa, rebostauta, kanela, azukrea... eta irina. Beira. Bueno. Vale. Ni kontatu behar nuna zean, jonginara nire guztiok eta ni, eta okupatu genuen taberna hori eta oso gaizto portatu ginen. Okupatu zen duten? Bai, porque eseri ginen mermu bat hartzeko, bai. Eta bukatu ginen ia jende guztia botatzen taberna horretatik kan, ze oso gaizto portatu ginen. Baina langilearekin beti alde eta laguntzen eta bare, langileekin ez. Hori argi utzi nahi. Dena den, hablando de DJs... Kontzerturan noiz heltzen gara? Ya está, bat jal ikusi detela, hori da ni... kontzertua sin más. A ver, soforta da bat jal ikustea Wikizenkerren, Ez dago ematen, porque sabéis egiten del paparajote. A ver... Nahi dezu hitz egin ninguna. Paparajotea zu bardetu idazu. Dena den, DJ ninguruan hitz egiten nahi garen ez? Bai. Hori da. Gaurko gonbidatu da, zuekin guztiokin, brava, txalora! Kaixo! Kaixo, Kuki! Ongi etorri, eskerrik asko hainbeste energia ekartzeagatik platora. Asko behar dugu. Bai, venga, perfecto. Oso ongi, nahi da zubitu, ya está. Bai. Cierra los ojos. Vale. Vale. Eta bain zer, Ni hipismo horredik ez ditut eitan. Oain, ya está equilibrado. Ongi etorri beldurraren inguruko podcastera. Pertsona oso beldurtia zara. Zer idiozu beldurra, esan gauzat bat? Bat, bi, iru? Zenbaki beldurra. Bai, matematikak. Eta ze gehiago? Sugeak. Inestabilitatea, tio. Arma. Inestabilitatea? Bai. Emozionala, ekonomikoa. Bai, dena. Eta ni hori naiz, orduan, bai. Zeure buruari beldurra. Bai. Dauko kapitulo bat horrena. Bai. Bueno, gaur atera behar du gai bat guztiz aleatorioa hemendik, eta kontatuko diguzu, ze esperientzia dakazun beldurren inguruan, orduan, para. A ver. Ez que ez ditut betorrekoak. Adikzioa da gaurko gaia. Esango zenukete adin arlo honetan badagoela beldurra zeuen ingurumenean adikzioari. Ez dut uste. Beldurra. Edo bakarrik adikzioa. Zure izateko moduaren arabera, edo... Beldurre... Bai. Zuk inguruan daukazun jendeak esate baterako erretzen badu, edo jokatzen badu, edo bagian han sartzeko arrisku gehiago izan dezakezu,
baina kontrolatzen bazara edo zure burua kontrolatzen badakizu, ez dut uste arrisko hain handia izango litzatekenik. Esango zenukete adikzioaren arazora daramatzan gauza, ez dira, alkohola, tabakoa, jolasa, daudela bideratuta jende gaztearentzat? Nire ustez bai, gainera alkohola dago gizartean oso normalizatua, eta bai. Somos más susceptibles, orduan gara pixkat aulenak gauza hauek hartzeko eta guztia. ¿Quieres? Venga, pues probar, por la experiencia. Gaur egun da todo por la experiencia, orduan que somos unos mentecatos. Nik esango nuke guztentzat enbidatuta daudela, baina bai, bereziki gazteentzat. Hombre, normala da gaztetan hastia, ez? Baina nik uste dute ez dekola dinik. Gu esperientzia gutxiago duten pertsonak garelako, azkenean ez dugunak oraindik esperientzia askorik, eta agian esperientzia ez horrek eragin dezake, bai. Aldago agian pertsona motaren bat propensoagoa dena edo gutxiago adikzioa sartzen, eta horrela izango balitz, azalduko zenuke? Nik uste dut, bai, ez. Adibidez, diru eukitea nik uste dut aldauela ekarri, diru falta, los dos extremos. Eta hori, zure inguruek asko egiten dugu. Ze inguru mota egozun, nik uste dut lagundu edo kalte egiteko txula. Bai, baina jende hori da gehien bat berdin zaiolako zer gertatuko zaion, ez dakit. Horren arriskua daukotenak? Duelako. Orduan beldurra izan like defenditzeko modu bat? Bai. Hori nauen nik egia esan. Azkenean kamaleoi bezalako bat izango litzateken pertsona bat, ondokoek egite duten errepikatzen dena. Ez dut uste estereotipo bat dagoela. Zen adibidez nik ezagutzen ditut pertsonak que no fuma ni de lejos. Orduan maite, con un carretero a fumar. Begira, es interesantia. Azukar altzaizu? Ez. Nik ez da. Vale. Igual ama dabil ikusten. Edo zein aholkurik gehiago la generalian, adikzioarekin lidiatzeko. Eta bestakit ez dagoela arazorik laguntza eskatzean, ez? Eta behin alduta, balduzu adikzioarik? Nik bai, bastante ez dekoaz, baina, onak eta txarrak, Teknologiari agian. Gaudelako gizarte batean teknologia gure inguruan dagoena eta bai, beti gaude mugikorrarekin eskuan. Jateari esate baterako, bai, baina ez dute daten, ez dute erretzen. Telebistari igual baita, gaur egun gutxiago, baina... Adibidez, tabakoa eta, alkohola nagoen esango, baina esan barko dut, ena egite dut, ez azte bururo, baina bai, eta nik uste kirolagaz bastante adikto nahuela, eta horrek niri uste dut laguntxo, hori adikzio ona, dekoazen txarran gaitik. Mila esker parte hartzeatik, benetan, gozada bat izan da. Adikzioa, te pilla, por casualidad, zerbait esateko gola gorroso modu adikzioaren inguruan? Bai, eta bai. Denak dituzu. Ez. Eskerrik asko. Bueno, a ver, ¿qué? ¿Aste naiz? Bai, noski. Nahi duzunean. Ez eman guri lekua, Ez que badakigu zarela pertsona bat gauaren munduan mugitzen dela. Bai. Eta gauaren mundua eta adikzioaren mundu oso antzekoak dira. Oso geratu daude. Izan daiteke bai, baino beste adikzioak daude... Bai, adikzioa oso generalean, Esan zeke adikta al Netflix. Hori da, bai, baino gauan bai, ere bai. Eta zein da zure adikzioa? Igual ez da, Igual zare adikta a la salud. Mira. Itxoin esnatu behar dut, Drogak eta hori ez. No quiero probarlo porque digo, como me guste, orduan, prefiero que ez. Beldurra. ¿A qué adicción? ¿Qué adicciones tengo? Barkatu, Estoy empanada. Vale, sai. Bota. Laura, zuko daukatzu adikzioarik? Bai, nire adikzioa da maitasuna eta sexua. Hostia, sexua. Claro, sexua. Eski oso fuerta da sexua. Bin probatzen dezula sexuona, Adikta? Adikta, bai, y una adicta del amor ikaragarria. Nola izaten da adikta maitasun? Nik uste, iristen zarenean edo esagutzen dezunean pertsona bat egiten duna, benetan klik, da como rato guztia. Pentsu ez bukatzeko nire rato guztia sentsazio berdina, pixkat fomore bai. Rollo, eskizakita saltzen, Baina maitasuna da, rollo,
zein ongi nahon, maiten hotel, eta ez dut hau galdu nahi. Eta netzako pixkata izan. Eta modu ansiosuan eramaten dozu. Bai, tio, bueno, esan. No, esan zuen. Zuk amodioa modu ansiosuan eramaten dozu. Oain bai, ze bizita osoan egon naiz, bikotarekin, eta bain ez, osea, duela urte bat, eta tu, adikzio bat dakat, bai, osea, gustar. Mono, maitasunaren mono dakatzu. De sentirme deseada. Ai, maitea. Ez que oso fuertea da. Bai. Hori. Bai, desira hori, eta beste pertsona nola beratzen zaitu. Hori da. Nola, bai, eta harreman hori motzean bakarri 2 pertsonaien artean, edo 3 pertsonaien artean, osasanet, kimika hori, oso fuertea da kimika hori, Nik esan beharra dakat ezkondutan nagoela. Erlazio oso luze eta oso duradero eta oso egonkor batean daramat denbora bastante. Bueno, dia 3 urte, baina hori marikoien munduan dia ja. Bodas de plata. Orduan, batzutan, faltan botatzen dut, como tontakerixa hori eta ligatzean asunto hori eta... Baina gero gogoratzen dut, harreman ireki bat dauko dela. Orduan, egiten dut, eta gero itzultzen naiz nire harremanera. Así que esango nuke ez daukadala erlazio oso adiktibo bat maitasunarekin. Maitasunaren arloan oso ondo zerbirutan hau justu arantxa. Ze ondo, Bai. Me alegro mucho, guapi. Oin bai, drogen asuntuan, estoy jodido. No, broma da. Drogak ez ditut hartzen, baina esan behar gauza bat adikzioaren inguruan. Zarete jendia propensa adikzioak eratzera? Porque ni bai. Bai, ni naiz edo dena edo nada. Ni bai. Orduan, por eso no he probado, por ejemplo, esnifar, ¿sabes? Vale, bai. Bueno, a ver, no era aquí tal. Bai. Baina, por example, autoexplotazioa, autonoma bezala, Bai. Vale. badakizu. Hori adiktiboa bai. Egunero. Latigoarekin. Bai. Ja, autoflagelazioa. Bai. Bai, zure burua zigortzen duzu asko. A ver, hain ez, ze terapian nago, bla, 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 baino tu. No me aguanto. Bai, eske ez da adizio bat baitare zure burua gorrotatzea. Bai. Niri gertatzen zait. Es que, tío, estoy harta. Egotean nigun osa, pin, eta ze gaizke egiteten, eta ze gaizke erantzun deten, eta ze tonta naizen. Hau da pixkat hippie longi esatea, baina zeure burua saboteatzea eta zeure burua gorrotatzea, usteot ainerakargarria dela batzutan, eta bueno, usteot esan sustan psikologoak, ematen dutzulako como kontrol bat. En plan, nik kontrola dezaket nire bizitza, dena egiten bot gaizki. Badakitzu, nik arriesgatzen banaz, saiatzen banaz, ateratzen banaz, esto es super hippie, en plan, bateot coach bat. Vale, así que hartu mesedez pintzekin. Baina zure bizitzan badaukazu como jarrera proaktibo bat, eta egin behar dut, eta superatuko dut, falluak eukiko dituzu, eta fallu barrak eta batuen mina. Baina zure bizitzan jarrera bada, nas puta mierda bat, ez hori mila de ser, lortu ingozo. En plan, llegas a la meta, hola. Badakitzu? Orduan zegin behar da, ezer? Ez dakit. Hartu, Ni bakarrik ez ditzu gauzak. como aprendizaje. Baina ikusten, ezin da esan eman gabe como kristoneko hippie bat. Ja, egia da. Oso zaila da proiektatzea hau. Baina, bueno, adikzioen inguruan, drogekin daukat justo zure arazo berdina. Ez daukat kuriosidaderik, eta badakit naizela pertsona bat, oso habitoz mugitzen den pertsona bat, gustatzen bazait zerbait egin dut modu oso ansioso batean, baina berdin da, bokadillo bat. Bai. 15 aldiz eskatu berdina. Hori da. Daramat egiten Taco Belleko eskaera berdina 2 urte. Es que... Ahí estás. Orduan, ez dut frogatu nahi, porque alde batetik ikusi dut jendia pasada de vueltas, eta ez jat patasiruten, eta bigarren goz, hori en plan guztetan bajatzea akabo, nire, beira, adikzioa, nire anaiak erosi zitxun errealidade virtualeko betaurreko batzuk. Bai. Eta ninaz pertsona bat asko guztetan jat ordenagailua, asko guztetan jat bideojokoak, eta batzutan erabiltzen dut eskape moduan, eta ansiosoki erabiltzen dut, oso triste bano, egon neike 17 ordu sartuta. Eta proba honitxun betaurrekoak eta zenuen, hau kendu inbiot, porque honi usten badiot, janbida nire bizitza oso. Es que hori da, Ez dut nahi. Es que hori da, es que zuek autonomak zeate, en plan, no digo que pagáis, no, sino... ¿Tenéis otro curro? ¿Amendika campo? Bai, como 17 lan txikien notan. Baina, están en vuestras manos. Edo tenéis jefe. Esaten dizu, en plan, ardura geuria dan? Bai. Normalian bai. Bai, es que hori da. Eta... Bai. Es que hori da.
eske dena dago gure eskutan. Eta denbora gure eskutan, eta organizazioa gure eskutan, eta pertsona horrela bazea, fatal. Orduan, coach bat behar dit. Bai, eske gainera de repente arazo bat, eta depende ze humorea dakazun, atrako ezu modu batean, beste modu batean, eta gero baita ere zu nola sentituko zean, eta batez ere horren kudeaketa, hau da, ongi egin deten, gaizki egin dut, ezakize, hori guztia da, horrek jaten nau. Eta ni drogara bueltatzen, nik ere probatu nahiko nuke, baina beldur handia diot, porque ni badakit gaizki. Abukatuko nintzateke adikta. Ez frogatu ez da? Bueno, bai, probatu dut. Probatu dut, baina oso egoera konkretutan eta aspalditikan. Nik ez dut inoiz probatu. Ezer ere ez. Bueno. Ezer? A ver. Ez que, hau, itxoen. Badago, drogen inguruan, porque adikzioa gabiz tratatzen gai general bat bezala, ordua, gai general bat bezala eta ansidadia bezala eta no seke, baina droga adikzioaren inguruan, badago gauza bat oso importantia dela ez diela bereizten, behar izan, osea, bereiztu beharko litzateke gehiago, noiz hitz egiten dugun droga baten inguruan legala edo ilegala delako. Kafia, edo azukria, edo alkola, drogak dira. Tabakua. Eta hori da, aspekto kimikoan, en plan tabakua, drogak dira, baino legalak dira, orduan, no me drogo. En plan, edaten ditut xeiku bata egunero, baino ez naz drogeta, ez loko. Porque no, así. Horixe da. Edo adibidez, nik esaten duanean, ni ez naz drogatzen, esan nahi dut, porruak erratzea ditut noiz behinka, egon zan momentuan bizan, non asko guztau jaten poperra hartzea, eta jazta. Orduan, ez naz inoiz fan, hemen, ona. Bai, eske poperra oso modan dago. Baina niri abandona bain jat, desodorantia. Nik probatuten izan da MDMA. Bai, es una cosa... Eske, claro. Orduan... Que rico, bai, gehien gustatzen zaina da, ze gatxonda jartzen zaitun. Zer? Bai. Ni adikta al sexo. MDMA jartzen zaitu. Hain katxonda. Tu. Ze ondo sentitzen duzun dena, Hemen. Ai, barkatu, egiten dizute, hola, eta zuia zabe, en plan, Ja, bragak evaporatutak daude. Bai. Guztiri daude. Nire porruekin pixka bat gertatu jatori, baina iraganean asko ja, eta gauza bat esan bihot, sexu adikzioaren inguruan. Esango zenuke letra guztiekin, sale pertsona bat sexu adikzioarekin. A ber, azaldu? En plan, esango zenuke benetan klinikoki sexu adikzioa daukazula? Ez. Hau da, antxietatea klinikoa, pues ezak idakadan. Bizitzen naizela bizitza antxietatearekin. Vale. Bai. En plan, konsumo oso ansioso bat egiten dozula sexuak dakartzan felizidadiaren. Osa, ni orain katxonda jartzen naizen, eta ez dut eten egin behar hau, txortan egiteko. Osa, ez da oztopoa nire bizitza. Hemen ez egin. De repente satisfyerra. Bai, daukot, en plan, doia piztuta ja, 20 minutu, esarete konturatu. Ez, baina, ez dut esaten ez dare, como que egunero txortan egin behar dut. Esaten detena da, sentsazioa... Zinegozia zarela, Zinegozia zare. Bueno, baina... Ez broma, tia. Ja, baina sexualen ikoro balitza indezakeu. Zinegozia naizela. Dauko. Kondejala. Kaixo, brava, zer modu, segun non. Kaixo, maiti. A ver, segi. A ver, sexua. Bai. Ez da egunero txortan egiten detela. Oxala baietz. Kontua da, egiten detenean da, como que asko disfrutatzen dut. Osea, irekitzen ditu nire poro guztiak. Beira. Eta da, como sentsazio bat, bai, bueno, zer ingo diogun, orain puntu horretan dago. Oye, oso puntu hona da. Ze ondo, ze puntu... Bai, quiero lo mismo. Total, nik esan behar nuen drogen asuntuarekin lotuta, badago arazo bat, nik nabaritzen dodana LGBT komunidadean, baina igual dago hemendik kanpo bai, dao mundu bat, non gauean eta klandestinidadian, eta... A ber, jende ez normatiboa, jende homosexual, bisexual, lesbiana, etc. Historikoki, bere sexualidadea disfrutatu behar izan du klandestinidadian. Bai. Beste gauza asko gertatzen dira klandestinidadian. Drogak gertatzen dira klandestinidadian, festa, parranda gertatzen dira klandestinidadian. Orduan, historikoki gauza honik sektore batzuetan lotzen joan dira. Nik ezagutu dut jendia, bere disfrute sexuala dagoela oso lotuta droga kontsumora. Orduan, batzutan adikzioak
beste adikzio lagun batzuk dituzte. Badakitute, orduan, bai ematen jat, en plan, hori, ai, LMDMA me pone zarda. Hori oso normala da. Eta badaude, 1000 modu, nola esaten da, pixka bat, como espeziatzeko, encuentro sexual bat, baino, dependentzia da hel daiteke. En plan, uste dozute, hau, arazo bat dela bai LGBT komunitatetik kanpo? Bai, oza, probatu baezu, sexua, droga batekin, gero, quiere sentir las cosas como antes. Berdin. You never go back, hori da. Bai, baina ulertzen dut esaten dezuna. Bai, eski oso zaila da kontrolatzea, en plan, jo kontrolo. A ber, Bai. Adikzio guztiekin. Galdera bat, gustatzen zaizu txortan egitea mozkorra egon da? Bai! Bai. Modu guztietan. Bai. Ni mozkorra ze gustatzen zuri? Niri bai, baino arazo bat daukat. Kostatzen zaizula korritzea? Bai. Niri bai. Eskerrik asko esateagatik. Baina, bueno, arazoa normalian da beste pertsonaren zat arazo bat. Ja, porque hor egon behar da. Piku ipala. Horregatik. Bai. Orduan, ennekian hain pribatutasuna fango ginetekela adikzioaren kapitula. Ya, de repente nos estamos mostrando aquí tal cual. Bai. Ja, baina, oie, behin hona helduta. Bai, mala da. Pues, ja, behin hona helduta, orduan, mozkorra txortan egitea. Hobeto fumauta. Fumauta, eso también oso ona, Hobeto fumauta. Bai. Aian ere nahiago de fumauta. Eske, mozkortuta, kostatzen baldin bazaik horritzea jazten naiz pentsatzen. Eta ez naiz iritsiko, eta zegaizki, eta negorputza, eta jazten naiz pentsatzen. Fijo nagola postura txar batean, fijo ikusten ari dena Michelin, orduan ja, Eta goixeko laurak dira, eta que pereza eta tipua egon bida hemen, eta seguro dauela aspertuta, seguro dauela pentsatzen beste goza bat. Bukatzen dezu fingitzen, eta ja gaizki goaz. Bai, behin orgasmo bat fingitu nago. Behin bakarrik? Jo, ze ondo. A ber, gizona izan da saiagoa. Baina funtziono egiten da. Eta hau da testimonio bat gizonen ignorantziarantz. Porque nina bien sexua eukitzen gizon batekin, eta orgasmo bat fingiruin, ne bat. Tarduan da super erresa konturatzia ean nire orgasmoa benetakoa edo gezuetazkoa. Eta tipo esan, le he kantao. Ba, noia, nire esan. Abitu, juntzan, etxetikan? Pues bitu. No, hori zan nire helburua. Ah, bueno, pues... Horregatik zen en plan, oye, que ya, Badakizu como super... Bai. Kriston dramaturgia, Bai, zu fingitu dituzu. Bai, osea, Nerabizaroan tu asko, osea... Honek... Horrela. Zeki jau, barkatu. Salketarekin edo... Osea, penetrazioarekin edo gehiago sexoralan. No, penetrazioarekin ze Nerabizaroan penetrazioa, ez nekin klitorisaz zer zan, bla, bla, bla. Osea, ni bai, baino... Eta zuzten dezun, en plan, hau da pelikuletan egiten dana. Bai, osea, ez que ez dakit. Hau da, fumaba da todo el rato. Hau da shampoo anuntzioetan egiten dana. Ai, ama. Bai, es que hori da, amasei amazazpirtekin da como, hola, jarri behar naiz, hola? Hori da. Eta, se supone, sentitzen nahi naizela plazerra. Bai. Es que oso arraroa. Ze ondo, oain? Gauzak hitz egin ta gero, no? Bai. Gure gorputza sentitu eta entzun da gero. Bai. Hombre, honek eramaten gaitu beste errapide batetik dela pixka bat gaira itzultzearran. Eukidezute inoiz validazioari, adikzioa? En plan, atraktiba izatea adikzioa. Usted, es conscientea, baino tú al final... Es que abezala, ¿qué queremos? Que ese gilipollas me diga, y ese tonto me diga... Hain tonta garen. Fuck, es que... Hain tonta garen, eta badakizu zer denokerrena, azkarra garen, benetan. Es que ya, tío. Baina desmonta baiten jatxu, da asunto soziala dokotzela hemen. Bai, es que hori da mega inconsciente, baino, bai. Nik sexua bilatu doan eunaldi bakoitzeko, voy a quedar de tal, baina, bueno, 89 izan die validazio bila. Esan idet, sexuaren aktua oso gozagarria da, batzutan, baina normalian gehien bilatzen dena da, en plan, ai ama, sexualki baliduanaz. En plan, norbait katxondo jarri dezaket. Hori da, eta nirekin txortan egin ondoren gogoratuko du zeongin egin duen txortan nerekin. Hori da, egongo da nire eske, bihar. Bai, egongo da pajak egiten pentsatzen atzo txortan egin zula nerekin. Bai.
Eta erantzuna beti da ez. Beti da ez, porque zuzea beste bat, tita. Horrela egiten dute, eta venga, next. Bai. Horrela eta next. Bai. Dena den nik validazioarekin, evidentemente, bai dakat adikzio bat. Nire gorputza asko aldatu da azken momentu honetan, eta orain, da como reala naizela, eta bai sentitzen dutela dizira hori, eta da como, vale, ez den nahi berriro invisible izan. Net, como, eta gero validazioa baitaren lanean, proiektu guztian, egiten dezun guztian da, rollo, baloratu mesez, egiten ari nahi zerbait, eta baloratzen dutenean esaten dezu, bale, mesez, porrota ez. Honen ostean, ja, ratu guztia validazioa. Esas txakur bat bezala. Porque haiek badakite, zuk nahi dozula como la galletita de premio de la validación. Da oso frustrantia. Ai, eta gara dituzu gauzak. Ai, ama. Es el momento del perro. Zekarri dozu. A ver, es que gauza da, flekilloa, osea, bost minutu atera inoren, flekilloa moztu dut, eta esan dut, venga, flekilloa pizkat moztuko dut, eta tu, se me ha ido la tijera, he dicho, tu, ¿qué hago? Eta, tu, he traído hainbat opzio, en plan de decir, venga, voy así, en plan, para que no se me vea el flequillo, y luego he dicho, venga, gorra normal. Vale. Gero esan de tú, txakurra... Me encanta, Bai, eski asko besatzen du, orain pasa ere bai. Aia matxo maitea, gure entzule maitea entzat, da latexeko como txapel bat txakur bedarriekin. Hau ona dela, ze txerritxo bat zea, ordun. Nire txerritxo bat. Bai. A ver, baina hau nora jartzen da. Nire buru estratosferikoan ez da jartzen. Bai, likra da. Ai, ama. Txerritxo bat. Ai, ama, me encanta. Mira. Zu honekin egiten dituzu pintxadak. Bai, batzutan, ez? Bai. Bueno, brava DJ bada, vale. Ai, tu, ze baja. Dale, ez dut ikusten. zerbait deprimentia, ez da nire buruan kabitza. Arrasateko azea, buru handiak. Dauka, venga, te pongo. No, ya está, dau al máximo, Bai. Dau regulauta, o sea, ez da sartzen. Baina mugitu las orejas. Hola. Ez, horrela. Ai, ama. Bai, Eskerrik asko gure podcasta entzutegatik Spotifyen, honetan. Vale, listo, guapísima. Hauek egiten ditu... Eta orain zein jarriko dituzu. A ver, ni me gusta esta. Bueno, beste horra da... Venga, Pikachu. Osongi. Hau izan bida nire kapituligo... Alien edo Pikachu? Alien, nik uste, bai. Baina flekilloa ikusiko da, tío. Decirme si me queda bien, Bai, zuri dena, maja. Ai, mi esker. Ez ditut beta horrekoak jantzita. Bai. Aimaten dau Shrek. Ai, zin, me encanta. Bai, ba. Vale, ya está. Osongi, vale, ya gaude. Orain jarraitu dezakegu izan. Bai. Hau da, adikzio bat ere, bai. Bai. Bueno, vale. Esan dezu txakurra eta dena. Bai. Ja, goratu ez. Noiz behinka gure kapitulak bihurtzen dira hain kaotikoak de repente, eta gustatzen jata inbeste. Baina hau da gehienan ikuste. Ointxe bertan. Bai. Alderago, gustatzen zait. Orduan, adikzioari bueltatuta. Bai. Gaua adiktiboa da. Netzako, justo lo contrario, ze nire lana da, orduan, al principio bai, musika, monitorea oso alto. En plan, como garunak dardarra itxendotzula. Bai, que vibra ahí todo el musikon. Usted, zer da adiktiboa? BPM-ak, velocitatea, la música. Cada vez más rápido. Edo, zer da... Joder, tío, ¿cómo no se me ha ocurrido antes? Tú. O sea, ni DJ bezala, cada vez quiero música más dura, más fuerte, más bruta. Claro, porque sabitz como inmunidadia galtzan. Hori da. Da droga guztiekin bezala, en plan, hasieran erretzen dituzu como bikala de... Bai, haren bikin, hasten zea, en plan, ta, den, venga, hip hop así más duro, den pa, den electrónica, y den pa, den gabel, de repente ahí... Industrial horrible, bai. Hori da, hori oso adiktiboa da, eta volumena ere bai. Hombre, hori da... Eta altuago, baietz. Bai. Hori da adikzioaren fakultate oso interesgarri bat, dela inoiz ez dela asetzen. En plan, da putzu bat. Bai. Zuk biebozu adibidez hitzekin duguna sexua edo balidazinua edo drogak edo lo que sea, gaur, egiten bozu onaino, bihar onaino ez du balio. Hori da. Biozu gehiago. Eta hori da gabitz gure garuna como... erretzen, barrutik bat. Bai. Bai, eta volumena, eske oso fuertea da, porque nik askoak... Gero esan en plan, pi... Ja. Ez? Ezakit... Tapoiekin, osea, tapoiekin zoaz. Bai, baino, boltsikotan... Al final no los pongo porque digo, tú. O sea, es que ni música sentitua berdet, vibrazioa, el bajo, el agudo, dena. Eta tú.
ez da ona. Ni batzutan kontzertuetara, baldin badaude, pues ahi ez, Donosteko festak edo San Ferminak kantxon edo dena delakoa, azkenean, hainbeste egun eta hainbeste kontzertu, nik bai eramaten ditut, azken orduan, janzteko, bueno, ze, azkenean entzuten da berdin, baina zaintzen dezu zure belarria. Baina basua entzuten da pila bat, ni naizela de basu, erosi ditut orain bertan aurikular batzuk bakarri basua entzuteko. Naiz okerrena. Bai, kontatuko izut, nire aita. Zeukan, kotxe bat, barbeia uste bazala, eta nire aita da, superde, subwoofer, edo esaten den moduan. Eta zeukan bat montauta, atzeko eserlekuan, eta klaro, ni 6 urtekin hor, Zuraita zan, el nen, de repente. Kolabo zuraita ekin. Eta, klaro, baina, bakalau jarri barrean jartzen zuen Rosendo Mercado, rock, vale. Dr. Feelgood, ezagize. Orunka, hori dagatemen, oso nadia, dagatemen baju hori como etxea, eta nire iz debajo. Ze polita da hori. Bai, me encanta baju entzutea. Bai. Tu, bai. interesgarria, justo, ze konexio. Maitia. Ai, justo, orain Londresen nago, Londresen gaude, bale? Orain Gasteizen gaude, baina hori da. normalean. Zer gertatzen da? Bai, Londresen dago, eta dago un legend de... no sé hablar, bat, bi, hiru, lau. Bai, Dizzy Rascal, tiene un temón que se llama Baseline Junkie. Vale. Eta zagitz, engantzauta? Bai, eta egin dut bertsio bat gaztelaniaz, para difundir el mensaje, eta da, es the night speed, es the night pichu, es the night keta, es the night heroína, ama baseline junkie, soy una junkie del bajo. Eta hori da, eta bestia hori da. Pasa originala, eta zuk egiten dezuna bai, entzun bai. Por el culo, pek. Samantha Hudson. Tu, adikzio beste bat, pek. Bai, pek esatea. Placer hori. O berena da, tu. Es que, o berena, tío. Bai, hitz egitera gara, benetan, desartzea gauzak edo esaldia esatea. Ez, sartzea gauzak. Hau bezala. Vale, nik adizio hori ezakat. Esatea pek, bai. Zein da ipurtzulotik sartu dozun azkeneko gauza? Plug bat, normal bat. Vale. Bai. En plan, como bustan batekin kanpora edo zehose. Oxala. En plan, bombilla batekin. Hori da, una cola de zorra. De zorro. De... La mejor, azeria. Hori da. Azeri bustan bat. Gustau jat mordo bat esatia zorra. Bueno, euskaraz, zorra. Zorra! Deuda internacional. Paga las zorras. Bai, paga las zorras también. Bai. Ba, beira, eta zeuk. Nik ziurezki behatz bat. Nik bai. Behatz bat, orain zalantzan? Orain zalantzan, ez dakit... Izan zan behatz bat, edo telebista oso bat. Aurreko kontsonadetik ondoren, egondan behatz bat, edo ez? Ba, beira. Ordu nor geratuko, utxiko eta zuk? Misterio hori, ni probablemente behatz bat, bai. Bueno, atzamar bat, porque técnicamente behatza dia oinetakoek. Baina Gipuzkoan gaude. Bai? Técnicamente bai. Bai, baina no, Gipuzkoan esaten da behatza. Alaban gaude. Bueno, baina huirurok Gipuzkoan gaude. Bai, mentalki Gipuzkoan gaude. Osa huea Gipuzkoa, orduan behatza. Iru giputxi juntau gare. Hola doia kapituloa. Kauen dios. Zenolako txerritxoak zeaten, no? Oye, behatz bat, atzamar bat. Atzamar, ze txerri. Zeba, txerri zergatik? Segurosu, eitia. A ver... Atzamar bat iten no basatutia. De sexu? Bai, de txerri, bai, hori. Kontatuko izu, guarras. Aurreko denboraldian hemen egon zan jofe bat, bai. Eta oso gaizki pasa izan zun, porque gu oso gaiztu portatu ginen beraekin. Bere beldurra izan zan, sexua. Igotz, vamos a hablar. Eta portatu ginen super gaizki. Baina tipo bat zan. Orduan zan en plan, inoiz violentatu duzu emakume bat. Eskatu barkamena. Eta hori da, igotza ditu raia en plan. Bai, eta noiz izan zen zurengo pajeatzen dezu zure honekin, porno ikusten dezu, eta igotzen plan. Galdera berdina, pornografia ikusten dezu? Bai. Pornografia bai adiktiboa da. Nik esan behar dut, pertsona ansioso bat nahi zen enean, zuk esan duzun bezala, ez nazen plan adikto klinikoa, baina ordenagailua bezala, noiz behinka erabilidat pornografia eskape bezala, eta noiz behinka uste dut, igual flipa behin nazela. Orduan, uste dozu hori arazo bat dela? Esan dozu ikusten dozula, Bai, batzutan bai. Dakat, ahi lerik alasta, ahi por si acaso.
Orduan, Baina neurrian. hor dago. Bai, Es que, últimamente, hor dago la ditut, chica. bikoteak, osea, orduan, realitatean Ja. pornoa egiten dugu, baino... Mama, te quiero! Arpidetu nire OnlyFansara, mesedez. Musu handi bat, biari, bai, zuretzat. Zuramak? Bai, eske te Ze amamos, maja. bai. Eske, bai, duela urte... Mira, y a ti que te jodan, ¿eh? Bai, literal. Sí. Bai, eske conocíamos a Dani antes por Bai. lo de ejemplista ahorita. Bai, bai. Bai, eta, Benito. osea, bai, eta oso fanatikoak. Oso ni. Bai, baino... Adicta al éxito. Adicta al éxito, literal. Eta Bai. nik, adicta al sexo. Adicta a masturbazioa? Bai. Eta bueno, bukatzea arfateko. Bai, bukatu behar dugu ja. Bukatu baino? Bai. Pero si acabamos de empezar. Ja. Bai, llevamos de... Bai. Hostia. Ego dugu bigarren Bai, atal. hori da. Baina, bueno, aurreko gonbidatuak Ander Malbadi, musu bat hemendik, utzi dugu galdera bat zuretzako, eta gero, zuk utzi behar duzu galdera bat, urren gonbidatuak. Vale. Galdera oso erretxa utzi dugu. Piña zatiak, edo anana zatiak, pizzaren gainean, bai adez. Bai, osea... Pizza hawaiana probatu deso? Niri ez jat gustatzen. Osea, piña dakat, Osea, Bai. piña daka, ¿es? Bai. Dakat, te imaginas. Venga, bai, si está bien hecha, fijo que está rica. Ba, begira, Vale. bain Laura eskatu behar dizu gauza bat, eta bitartean idatzi behar duzu horrengo gonbidatuarentzat galdera. Vale. Vale. Ez dut boligrafoa ikusten. Ja, boligrafo... Mira, oso es que ba- lo he Obiena. guardado para meternos por el culo, ¿sabes? Vale, urrengoari utzi behar diozu eta bitartean utzi behar diguzu kanta bat oraintxe bertan zaudela adicta. Vale, Kanta horrekin. Osea, bi gauza, etxoin, Ez lasai. Intzaikela zingo bat, eta gero bestia. Esan kanta. Esan kanta. Ze kanta esaz adiktuta. Orain oso adicta zauden kanta. Ai, ez dakit, es que es mítica pregunta que te quedas en blanco, bat, bi, hiru, lau. Yonki del bajo. Bai, Yonki del bajo. zeure Bai. besti berria. Oso Bai. ni. Ba, oso konten. Eta ba, eta tu, Verde Prato, es que justo he venido escuchando eso. Vale. La de ahorraren encanta, la de atzoan esaten dit, ibiltzeko eregi Ba, eskatzen hori jarri dit, behar dugu. Ja entzun dezute, porque kanta behin da. urbitzen. Baina jarriko. Mila esker gure kapitula Gaskatu hartzatik. Eta mila esker bai, etortzegatik. Fuerte. Bai, super. Mi esker, osea, 5 minutos izan dira, tu. Bai. Hablando de placer anal, eta ya estaría. Hori da. Ah, es que pek, Hori da, es gure- que bagarri pek. Hori da gure podcastaren funtsa, zeuen uzkiak estimulatzea. Bai. Urrengora arte, mila esker Bai, eskerrik etortzegatik. asko. Agur. Aio. Iberra mundu